Kaixo, ni Aitor Murguruzu naiz, 15 urteagot eta oinatiarra naiz. Eta txirrindularitza praktikatzea dut. Pasaudia egun batzuk, Aitor, Espainiako txapelketatik bueltatu zinela. 6. postua, hola hoia hotzian eta egun batzuk pasauta, nola baloratzen da? Bueno, ondo. Nik igual gehitxo pentsegenen hobeto ingo nebela, ze nire aurretik inaba beste euskaldun batek, eta temporanean beha baino lehenago ibili naiz, eta hori. Osak, peinekin etorri zara? Purtxe bat. Nun egon zan ba? Geixi hau ezen mutian arrazoia dogakua? Ez da, beha hobeto sentiu zan da aurre hau zen. Olako proba baten, Espainiako txapelketa baten, ikusten da benetan, ze maila dako ziklokosak gurian? Bai, nivela handiz egotea, eta jente asko aurrian ebiltzen dana, asko irakusten dau, eta gaine aurten lokatza asko tokau da, eta oso gogorra izan da. Balixo dau ikasteko? Bai, asko. Lokatzakin zen mozar gaiten da, Aitor? Bueno, ondo, baina asko mundi da asko batutan. Baina, bueno, jenteari jareteko eta samurroa eta hobeto. Sufrido inbida, baina norberan maila emuteko... Bai, hori da, hobeto hau. Hobeto da lokatzariakin. Eta hori aurten ez dagoela euria hondirikin? Hori, aurten gutxi tokautxak lokatzaiaz, baina, bueno, ondo ebili ba. Eta zu nahi duzu zirkuituak gogorrak lokastute egotia? Bai, gogorrak nahi hobeto fatentzat, jentia lehen hau jaete hotelako eta hola lasaixo bateko gero karreran. Ziklokorroz denboralditxea motza bezain intentsua da, Aitor? Bai, 3 hilabete izaten dira, baina igual asteburutan 2 o 3 karrerakin, eta, bueno, gogorrak. Eta zela rekuperatzen da bat, karrera batetik bestera asteburu baten? Motzak izaten dianez, bueno, azkar rekuperatzen da, ordu erdikuak hola izaten dira eta orduan azkar, ondo. 3 txapelketatan parte hartu duzu, Euskadiko Kopan, Bizkaikuan eta Espainiakoan. Erosuago nun sentiu zara? Zer egun nun ikusi duzu hobeto? Bizkaikoan sentiu nahi zonduen, 3 karrera ziot Bizkaian, eta orduan klasifikazioan puntu gehiago lortu dut, bestiakin konpareuta. Orduan hobeto. Espainiakoan berriz 2 karrera bakarrik horri dut orduan atzeatxo behatu naiz, eta Euskadikoan justillo. 3 karrera bakarrik handia baita, horten gutxi, eta, bueno. Zuk esan duzu, ez? 4 lasterketa irabazi dituzu, eta gainera Bizkaiko eta Euskadiko Kopako kadete mailako txapeldun orokorra izan zara. Jolin, honi denak entzun da, urtia borobia izan dela esango neuke, zuk hola ikusten duzu? Bai, ondo ikuste dut. Hene gixen zelako temporadia ingonen da zela hiliko nintzen, da orduan ondo. Gustora? Bai, gustora. Atentzen joa ditu dozt, Bizkaiko Koparena. Gipuzkoan ez dago lakorik? Eske Gipuzkoan oin dau diputazioan jaleon batzuk, eta orduan Gipuzkoan oin ez dien karreraik. Baina bestela oin korriken dian Gipuzkoako karrerak eta Euskadiko Kopan sartuko zian. Orduan, aurtengo arazo bat izan da, ez? Aurtengoa. Eta irabazi dituzun 4 lasterketa horreitatik, gustoren, erosuen, hola esateko bai, gaur bai, zein izan da, Aitor? Bat irabazinen izan zela bakarrik, eta hori ondo sentiu nintzen, baina igual hobeto beste baten, Igorren, izan zela beste baten gine nintzela, baina horria bai ondo sentiu nintzela. Bueno, Igorre punta-puntako zirkuitua da, Bai, oso gogorra. Bai, Ezauketan zeben? Aldatu ine behin, eta orduan lokatza askokin dagoen zen, da ondo sentiu nintzen. Lokatzaria iputu dugu, ez? Zekeixenok, nik uzot, ziklokoza lokatzakin irudikatzen dugula. Baina lokatza zarago, ze komplikazio, edo ze da komplikabuena disiplina honetan? Nik uste komplikabuena dela trazadak eta ondo hartzia, ze askotan fallu egiten du kurba batea gaizki sartzen eta hori, eta orduan hor denboria galtzen du eta atzeatu egiten da. Orduan nik uste importantia dela zirkuitua ondo ikusi eta kurbak eta ondo hartzia. Aukeri eukiten duzuen lehen hau, eta zuk lehen faten zara ikusteko zirkuitua nondik norakoa dan? Bai, gu goizago faten gara, ordu bato lehen hau, eta ikusten du eta zela hartu kurbak eta dana ondo. Baina egunean bertan? Bai, egunean. Bueno, gero beste batu diala importantiak, karrera importantianetarako, igual faten ez ikustea, hitakin,
eta zela dan eta dana ikusi ondo. Olakotan, ziklokros lasterketetan, nahiz eta taldian fan edo Espainiako txapelketara Euskadiko selekzioko ordezkari moduan fan, norberak bere buruarekin egiten dau lehia edo taldeko lan izaten da? Ez, dana banaka izaten da, ze ez ga egoten isa karreran batea, danok askar separeiten ga eta taldean ezin jain lana. Bigarren denboraldi ziklokrosian, hirugarren egongo da, Aitor? Seguramente bai, nire aurten asko gustautxet eta ondo. Urren urtien ja Sarrauen kontra zailago izango da, baina bueno, hortxe ongo, Kategorizia aldatu egiten duzu? Bai, juvenil eta. Eta horrengo dia, juvenilak, zu lehenengo urteko, oinengo dia bigarren urtekoak, hirugarren urtekoak. Bueno, 2 urte dauz, nire edadia eta Basarroa baina. Baina egarriko zu. Bai. Aurten igual kadete mailan bigarren urtekoa izan da, horrek be, bentajia mundotzu? Bai, ja gaztioan kontra eta samurtxo. Taldeko girua nolakoa da? Taldeko girua oso naha, danoi lagunketan ga eta asko izkerretan da entrenadorian laguntzia. Gehixen batik errarkauzena, beti hor dauela eta laguntzeko prest, eta hori. Bueno, errepidean ikusiko zaitugu eta adi ongo gara. Hemen oinaten ikendan kadete mailako prueba horretan, Aitor aurrian dauen edo besuak jasota kursatzen duzun betia. Aitor, eskerrik asko eta zorionak. Bai, eskerrik asko.